Hemen gaude herriaren bigarren alea aurkezteko, Gotzonek azalduko du pixka bat zer den herria, zeintzu diren herriaren helburuak, eta gero, horretan pixkat ez asko sakonduko dugu, galderarik izango bazenute galdetu, eta gero, hemen daude Iratxe eta Peio, herrigintzari buruz hitzaldi bana oso laburrak, bakoitzak 10 minutu gutxi gora bera egingo du, eta horren ondoren, egongo da tarte bat, nahi baduzu galderak egiteko. Herrigintzako hitzaldi labur horiek nolabait ere oinarritzen dira, ale honetan lantzen diren ideietan. Orduan, beste gabe. Aurkezpen labur bat, herria pixkat zertarako eta zergatik sortu zen, edo hasi ginen egiten, eta gero Andonik pixkat gehiago aletuko du bigarren zenbaki honetan ze gai tratatzen diren hola azkar baten. Herria sortzen da helburu garbi batekin, eta izan nahi du borroka ideologikorako tresna bat, ezker abertzalea den komunitate zabal honi begira, bai. Zentzu horretan, hiru helburu edo egozten dizkiogu edo aldizkari honi. Lehenengo helburua litzateke, pixkat emergenteak diren gaien inguruan, edo gure ustez behintzat emergenteak diren gaien inguruan, bai ikuspuntu independentista edo soberanista batetik, bai ezkerreko ikuspuntu batetik, sorturen nolabait posizio bat markatzen saiatzea, edo posizioa markatu baino askotan, eztabaidarako elemento batzuk ematea eta norabide bat markatzen saiatzea, bai. Hori litzateke aldizkari honekin bete nahi dugun lehenengo funtzioa. Bigarrena, esan bezala, gure komunitateera bideratutako tresna bada, eta beraz, izan nahi du baita ere, gure komunitateari elementu ideologiko batzuk emateko tresna bat, eta beraz, formakuntza politikorako tresna bat ere izan nahi du. Eta guzti horretarako, eta honekin hirugarren helburu bati erantzun nahi genioke, guzti hori egin nahi da, ez aldizkaria nolabait 2-3 pertsonako lantalde baten artean eginda, baizik eta saiatuz, gure komunitate zabal horretan dagoen inteligentzia kolektibo guzti hori aprobetxatzen eta hori aktibatzen. Hau da, nolabait lana banatu, gai gu jende pila bat daukagu ona eremu askotan aditua dana, eta landu nahi dan gaitegiaren arabera, saiatu pixkat jende hori aktibatzen eta jende horrek aportazio bat egin dezala baita ere zentzu horretan ezker abertzaleak ziklo honetan dauzkan erronka politiko eta ideologikoi begiraz. Orduan hori da plantamendu orokorra, eta bigarren zenbakia atera berri dugu konferentzia politikorako. Ikusten duzuen bezala, nahiko aldizkari potoloak dira, eta pixkat hori ere bilatzen genuen, ez? Azken baten, gaur egun badira halako sasoi batzuk, dana oso harina dana, dena oso azkar pasatzen dana, eta askotan hausnarketa pausaturako astirik ez dana egoten, ez? 150 karakteretako halako abiadura baten, edo titularren abiadura baten bizi gara, eta gu bai uste genuen, ostras, borroka ideologikorako eta bestelako patxada bat ere behar dugula, eta zentzu horretan, aldizkaria bera, edukiak eta artikuluak danetikoa dauzka, baina batzuk oroar esango nuke edukiz sakonak direla, eta gainera batzutan nahiko luzeak ere bai, ez? Eta horregatik hain zuzen ere ez da aldizkari bat, azkar baten irakurtzekoa, ez da astekari bat, ez da hilabetekari bat, baizik eta, esan bezala patxadaz irakurtzeko zerbait denborarekin etxean lasai hartuta, eta izan nahi duena gainera elementoa, gordetzeko modukoa eta hor izateko modukoa eskura edozein momentutan, ez? Orduan, zentzu horretan planteatu dugu, oraingoz behintzat, gure gaitasunen arabera ere, urtean pare bat zenbaki ateratzea eta hori izatea pixkat erreferentzia edo ritmoa aldizkari hau ateratzerako garaian. Eta horretaz gain esan, edukiei dagokienean, orain arte behintzat saiatu garela eta horretan jarraituko dugu behintzat, nolabait marko orokorra zenbakiarena izan dadila zentratuta gai baten edo ikuspegi baten, eta gero horren barruan saiatzen gara interes ezberdineko gai ezberdinak kokatzen, azken baten kontziente garelako ere
jendeak seguruenik ez duela aldizkaria osorik irakurriko, gehiago irakurtzen duela interesatzen zaizkion gaien araberaz. Ni nahi dut azpimarratu, testuingurua jarriz, ezken finean, bi ale daude, eta aurretik zergaitik ez zeuden. Nik uste badagola ziklo historiko berri baten beharrari lotuta ere, pixkat iratzarretik eta sortutik abiatzen ari den, formazio zikloak ere martxan jarri dira, aldizkari hauek atera dira, ez da kasualitatea, esan nahi dut. Hauek azken finean, badira, lanabesak, gure militantzian eta gure eremuan elkar zaintza ideologikoa egiteko, eta pixka bat nik uste garai hauetan behar dugula eztabaida kritikoak auspotu, baina eztabaida horietan ere pixka bat ikuspegi kritikoa, lasaitasuna eta pixka jartzea, eta pixka bat nik uste, beste lanabez bat da, beste batzuen artean, baina helburu horrekin ere jaiotzen da, eta da pixkat kultura politiko berri hori eztabaidarena gure artean eremu guztitatik barneratzen juteko, lantzen juteko, eta ez talka ideologikoa saiesteko, baizik eta, gu saiatzen jartzea, nolabait ikuspegi estrategiko hori, pausatu, ez bakarrik edukitan, baizik eta forman ere, horri garrantzia ematea. Ez dugu aipatu eta ahaztu aurretik herria ale hau papelean sortukide guztiei bialtzen zaie eta aldi berean ateatzen den momentuan PDF-an jartzen da interneten. Baina aukera badago, kasu honetan elkarteek eta aukera dute harpidetza baten bidez urtean 30 euro pagatuta ez bakarrik bi ale hauek jasotzeko eta urtean publikatzen diren bi ale jasotzeko, baizik eta iratzarrek ateatzen dituen beste gauza guztia jasotzeko, ateratzen ditu kuadernoak, iaz atera genuen, aurten atera dugu Xabi Etxebarrietaren inguruko, bere bizitzaren eta bere belaunaldiaren inguruko kuaderno bat, Subirautzaren inguruko kuaderno bat ere atera genuen, eta horrek ere importantea dira, eta horrek ere banatzen dira, ez? Eta importantea da baita ere, berria den lanabez bat delako gure militantziaren iritzia jasotzea guretzako ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da, olako produktuak jaiotzen direlako intuizio batetik, potoloak dira, bi dira urtean, eta gero moldatu behar dira gure militantziaren beharren arabera, ikuste dugu orain arte egin dugunak, oreka hori bilatzen duela alde batetik, badakigu Gotzonek esan duen bezala, guztiok ez dugula, ale guztia irakurtzen, baizik eta gehiago jotzen dugula gure interesakoak diren gaietara, eta, oreka hori bilatzeaz gain ere, saiatzen gara ekartzen, Euskal Herriko espilpilan dauden gaia, baizik eta pixka bat, pentsatzen dugunak aurrerantzean jorratu behar diren gaiak, baina beti eztabaida planteatuz eta inoiz ez eztabaida kitxiz, nazioarteko gaiak baita ere, eta sartuko naiz alean, errepasoaren bat egingo dut, eta gero haiek sartuko dira, herrigintzako elkarrizketatik tiraka bi hitzaldiak ematen. Ale guztiak badute formatu bera, normalean, editorial bat, aldizkari guztiek bezala badute, eta ale guztietan egiten dugu nolabaiteko elkarrizketa luze bat, guk iruditzen zaigu momentuan eta aurrera begira ezker abertzalean baitan eman beharreko ematen ari den eztabaida batzuen inguruko zertzeladak emateko, eta lehenengo atalean batez ere Euskal Herriarekin lotutako gaiak agertzen dira, ez? Hor badaude Ipar Euskal Herria nahiateko konferentziarekin lotutako bakebideari buruzko erreportai, artikulu elkarrizketa moduko bat, justizia transizionalari buruzko beste bat, gero ale guztietan egiten dugu erdialdean solako dosier bat, nolabait gai konkretu bat luzeago zabaltzeko, edo luzeago lantzeko, barkatu, ale honetan badaude, Rafa Dieseke Txibertatik gaur egungo autonomi estatutoaren proposamenerako olako rekorrido bat egiten du, gero badago Xabi Etxebarrietaren inguruko artikulo bat, agian akademikoagoa, hau da, estiloak partekatu edo denak ez dira akademikoak, batzuk badira sinadurak, beste batzuk luzeagoak, nik uste horrek ere ematen diola aldizkariari, variedade hori ezinbestekoa dela, eta gero, badago feminismoari buruzko bi artikulu,
gaur egungo feminismoaren uholdearen inguruko hausnarketa bat, eta gero batez ere herrialde nordikoetan eta iparraldeko herrialdetan dagoen esperientzia hori pixka bat ekartzea gurera, ez? Eta, bueno, bukatzeko nazioarteko elkarrizketa bat, eta, bueno, ez naiz luzatuko. Zentratuko gara herrigintzako elkarrizketan. Herrigintzako elkarrizketaren elkarrizketa oso luzea da, oso mamitsua da, eta elkarrizketa horrek hainbat ideia jartzen ditu mahai gainean gaur egun eztabaidan dauden, ez? Alde batetik nik uste orokorra den intuizio bat, agian beste eremu batzutan ere ematen dela, baina herrigintzan badago irakurketa bat orain arte herrigintza ziklo potente bat egon dela Euskal Herrian, ni ez naiz luzatuko gero Peio eta Iratxe sartuko dielako hori mamitzen, baina nolabait irakurri balin baduzue Raúl Seliken azken liburua txalapartarena, La izquierda abertzalea acertó, hor nolabait, kanpotik etorri bazaizkigu ez esatera nola, gauza batzuetaz ez garen ohartzen ze bertute izan ditugun hainbeste urtetan, ez? Herrigintzaren pulsio hori zeinen importantea izan den, berak provokazio edo esaldi batekin provokazio bezala esaten du, hegemonia egiten zeudeten, hegemonia hitz egiten ez zeudetenean, eta hasi zinetenean hizketan utzi zenioten hegemonia egiteari, ez? Orduan hori da, alde batetik herrigintza ziklo potente horri buruz hitz egiten du Peiok, kasu honetan, eta gero noski esateko krisi batean dagoela gaur egun, ez? Eta beraz krisi batean, abagune batean dagoela, eta horrek behar duela herrigintzak impulso berri bat. Peiok eta Zurinek impulsoaren ezaugarri horiek zeintzu diren azpimarratzen dituzte elkarrizketa honetan, sortuko herrigintzako bi arduradunak dira Peio eta Zurine, eta gero, Iratxek, ernaiko herrigintzako arduraduna denak, gehiago hitz egingo du, agian hainbeste, elkarrizketa honetan hitz egiten ez den, herrigintzaren erronkak gazte problematikatik, ezta? Igual botako ditut, elkarrizketan dauden igual ideia nagusi batzuk ez denak, baina gero igual galderetan edo zeretan, igual izango du aukera edozein gaietaz hitz egiteko, baina pixkat ideia nagusi batzuk, ez? Elkarrizketa pixka kokatzen zen, guk indala urte terdi edo kongresuaren ondoren eta ez, eta kongresuan egin zen eraberritzea handi bat, sorturena eta politiko organizatiboa, eta gogoetan nahiko sakon batzu, zein den sortuen ekarpena, beraz, hasi zen hitz egiten herrigintza, ze motako herrigintza, hor egin ziren lehengo gogoeta batzuk, ponentzietan eta bai. Baina, ponentziek eta kongresu prozesuak ematen dutena, baina guk bai, pixkaia aterrizatu genuen eta aterrizatu genuenean, ikusten genuen, sakoneko galdera batzuk egin behar zirela eta hausnarketa sakon behar zela, iruditzen zitzaigun hori, gaudela, ziklo baten agortze momentu baten, edo nahi bada ziklo berri baten, hastapen momentu baten, beraz, transizio baten, Euskal Herrian herrigintzari dagokionez, eta beraz, holako momentu baten, sakon hausnartu behar dela, zen norabide, nola, nondik, eta zein den ezker abertzalearen ekarpena herrigintzari, ez? Eta zer da dagokiona ezker abertzaleari, edo zer funtzio hartu beharko lituzken ezker abertzaleak berak bere ekarpen horren norabidean, ez? Osea, galdera horiek momentu honetan egin behar zirela eta sakoneko hausnarketa falta zela, ez? Hasi baino lehen hitz egiten gauza konkretuetaz, edo ekimen konkretuetaz, edo dinamika konkretuetaz, ez? Orduan hor, diagnostiko oso konpartitua iruditzen zaigu badela Euskal Herrian, hori, piskat Andonik esan duena, ez? Gatozela ziklo oso paro batetik, herrigintzari dagokiona, gutxi asko 60. hamarkada buelta hartan hasi zena, ez? Etaren sorrerarekin, eta 60ko pizkunde kulturalarekin, eta guzti horrekin, eta ziklo hori oso potente izan dela, ez? Eta nolabait, ziklo horren agorpena edo bizitzen ari gaela, ez? Hori diagnostiko hori, jende askorekin hitz egiten Euskal Herrian, eta uste nahiko konpartitua dela hori, ez? Ados, baina gero horraino izten ginen, baina gero Raúl Seliken liburuak lagundu zigun pixkat hortan sakontzen, ez? Eta ia da, Andonik esan duena, ez? Askotan, igual, kanpoko begirada batek laguntzen du pixkat, igual,
igual barrutik irakurtzea zaila diren gauza batzuk irakurtzen, ez? Kanpoko edo distantzia horrek ematen du begirada bat, laguntzen diguna guri gauza batzuk kokatzen, ez? Eta ni konkretuki Raul Zeliken begirada horretatik, liburu horretatik, ateratzen genuen zera bat, ez? Ez gaela igual behar besteko konstiente, ez? Herrigintza ikuspegi batetik herri honetan egin denaz. Eta ez dugula denborarik hartu egin den hori patxadaz aztertzen eta neurtzen. Eta hori ez da autokonplazientziarik eta bat egiteko, baizik, segure intuizioa bada, segurazki ziklo horretan dauden osagaiak baliagarriak direla etorkizunari begira ere, osagai batzuk, ez? Hor dauden elementu batzuk sakon aztertu behar direla, ondo kokatzeko aurrera begira oso baliagarriak direlako, ez? Ni sentsazioa daukat Euskal Herrian oro har, hitz egin da, eta hitz egiten da, baina ez dakiz ze puntutaraino egin den azterketa ez dakiz serio bat, ez? Zer egin den horrek ze balio daukan, eta ze lortu den, eta zenbateraino horko osagai batzuk diren gaurkotasuna daukaten eta aurrera begira ezinbestekoa diren, ez? Eta hortan Raulek laguntzen du ematen zera hori, ez? Ematen importantzia hori eta atentzioa jartzen horri, ez? Eta hau ez da, soilik gure ikuspegitik egiten den zerbait. Ni uste momentu honetan, adibidez, Agirre Lehendakaria Center eta hauek Eluiarrekin batera eta egin dute prozesu bat euskalgintzako eragile ezberdinekin, azterketa bat, berreuskalduntze prozesuan ze osagai izan diren hor, egin den lan horren oinarrian ze intangible egon diren, eta horien pixkat azterketa bat egin da, ez? Uste bost euskalgintzako eragile hartu direla, eta holako prozesu baten bitartez egin da holako azterketa bat, ez? Kanpoko adibidez hiztun komunitate minorizatuentzat euskarak egin duen berreskurapen prozesua eredugarria da, eta aztertzen da Latin Amerikan eta hizkuntza minorizatuetan eta hemen egin diren gauza batzuk eta bar, ez? Segurazki kanpotik gehiago baloratzen dira hemen egin diren hainbat gauza Euskal Herrian bertan baino, ez? Eta hori, nik uste hor merezi duela atentzio bat jartzea, ez? Ez da hori, ez da autokonplazientziarako, baina bada, ia hortik osagai batzuk edo irakaspen batzuk atera daitezken, hori da galdera, ez? Eta gure ustez, bai, atera daitezke. Eta gero, problematizatzen genuen pixkat Raul Zeliken tesia, beraz. Raul Zelikek, hau, osola maintembituta dago, ez? Euskal Herrian egon den hori ergigintza lan horrekin, ez? Berak esan du hori, bere hizkuntzatik kontrahegemonia gramsciano bat eraiki dela Euskal Herrian, eta la hostia dela hori. Hor kokatze ditu hainbat gauza, ez, euskalgintzan egin den lana, aipatzen ditu kooperatibak, aipatzen ditu kulturgintzan egin den hainbat gauza, baina gero atentzioa jartzen ditu gauza oso oinarrizko batzu, igual guri egun betezen pasatzen daizkigunak, ez, baina aipatzen ditu hori Baskari komunitarioen bueltan egiten den hori, ez, elkartze horiek, ez, Baskarien eta zaren bueltan, poteoaren koitura komunitario horiek, Europan berez oso galduta daudenak, hortik, hemen guretzat naturalizatuta dauzkagunak, horiek badirela, hemen egon den, hori, erregintza gaitasun horren, praktika sozial oinarrizko batzuk, ez, badaudenak oraindik eta existitzen direnak, ez, eta igual beste leku batzuetan ateratzen zarenean, badirena gauza batzu, ez bereziak, ez. Problematizatzen genuen bere tesia, berak planteatzen duena da, ezker abertzaleak hori egin duela oso ondo, lan sozial hori, erregintza lan hori, eta ez diola hori importantziarik ematen, eta kontrara, berak importantzia ematen dio, nolabait identitate nazionalaren defensan egin duen lanari, ez? Hori izaten du Raulek, ez? Eta beraz, arreta jarri beharko liokola benetan horretan, ez? Ikuspegi komunitarista batetik eta egin duen lan horri, ze hor dago benetan altxorra, eta berak esaten du hori Europa mailan dela zerbait aintzindaria. Europa mailan Euskal Herria da, gauza bat, hori ez, benetan, gu problematizatzen genuen tesi hori, esaten duguna, gure ustez, hain justu identitate nazionalaren defensak aktibatu duela hemen herrigintza impulso hori, ez? Hau da, nolabait, oso zabar esatearren, guk defensa bat egin dugu, asimilazioari aurre egin diogu, estatu asimilazio saiakeri aurre egin diegu, eta aurre egin zaio modu ezberdinetan. Aurre egin zaio gerra egin estatuari edo, insurrekzioaren bidez hasieran, eta gero, estrategia politiko-militar batekin, saiatzen herri honen aitortza eta eskubideen ezagutza, baina aurre egin zaio baita, euskalgintzatik, euskararen defensan,
aurre egin zaio ikastola sortuta, aurre egin zaio komunikabidea sortuta, aurre egin zaio estatu edo botere politikoaren faltan, herri antolakuntzatik, Euskal Herriaren birproduzio kultural, sozial, ekonomikorako behar diren tresnak herri erakundeak sortuz, ez? Eta hori izan da, impulso bat, hain justu hori, euskal identitatearen, euskaltasunaren, euskal nortasunaren, euskal herrien defensan aktibatu dena. Ezin daiteke hortik kanpo ulertu, ez? Eta hau, nire ustez, importantea da, gaur ikusten ari gara tesi batzuk hortik, minoritarioak igual, baina hori, askapen nazional eta sozialaren deslotura bat egiten, ez? Eta gure ustez, lotura hori izan da, hain justu hemen posible egin duena, herrigintza impulso eta ziklo potente bat, eta iruditzen zaio, etorkizuan ere hori horrela izango dela. Eta beraz, zentzu horretan problematizatzen genuen Raulen tesi hori, esaten genioen argi eta garbi berari ados lagundu diguzu nolabait begirada horretatik hori, baina ez gaude ados funtsean planteatzen duzun tesiarekin, hala ere eskerrik asko eta ongi etorri, berriz Euskal Herria. Orduan, hori, guk uste dugu hori, ziklo hori oso importante izan dela, eta asko eraiki dela Euskal Herrian. Eta hori, neurri baten ez gaela kostiente egin denaz, ez? Zango nuke, bi tradizio politiko egon direla historia modernoan herri hau trakzionatu dutenak, eta hori izan dira, gutxi asko, abertzaletasun historiko edo instituzional bat, EAJak ordezkatu duena, eta ezkerra abertzaleak ordezkatu duena. Ez hainbeste alderdiek, baizik tradizio politiko horiek, edo horren bueltan egon diren komunitate politiko, soziopolitikoek, ez? Jakina da auto horiek txokatu zuten txibertaren garaian, ez? Baina modu baten edo bestean, eta nahiz antagonikoak izan diren, zentzu askotan, bi estrategiak, oinarrian, inkluso hor, egondak komplementaridade moduko bat, ez? Paradogikoa izan daitekeen arren, ez? Esan nahi duguna da, guk egin genuen erresistentzia borroka frankismoan lagundu zuela 78ko prozesu horretan lortu zen autogobernu maila hori lortzeko, hau da, ez balitze egon erresistentzia hori ez genuke izango ez kontzertu ekonomikorik, ez telebista publikorik onartua, hor sortu zen herri erakundeak, autonomia hori eraiki zen garaian, izan ziren hemen erresistentzia borroka baten ondorioz metatu zen kapital politikoaren ondoriozko zerbait izan zen hori, eta ondorenean ere, nahiz da gu borrokatu dugun 78ko erregimena eta marko autonomikoa eta abar, paradogikoki estatutik egon den pulsioa zentralizatzaile horri kontentzio dike bat ere eraiki diogu, ez? Edo nolabait PNV baliatu da, ezker abertzalearen borrokaz, Madrira joateko esan ez, begira, ez badiazu errespetatzen daukaguna eta ez badiazu gehiago ematen, hauek ari dira hemen presionatzen, eta ni joan behar naiz Euskal Herrira zerbaitekin, ez? Eta justifikatu behar du nolabait, ez, hor egon da, nolabait komplementarioa da fondoan, ez? Eta beraz, marko autonomikoak eman dituen tresnekin gauza batzuk eraiki dira, eta horri aitortza bat zor diogu nolabait, ez? Hizkuntza ereduek hezkuntza publikoan eman dute, eta ETB bat bere garaian izan zen tresna bat, euskalduntze prozesurako eman duena, eta hori gaur, ni ustez, ziklo hori igarota, hori esateko moduan gaude, ez? Eta horrekin ez dugu kuestionatzen guk egin genituen autuak, ez? Baina egia da baita ere, eta hori esan behar da, eta guk esan behar dugu, herri hau eraiki dela asko herrigintzatik. Eta hori gabe ez geun dela gaur gauden lekuan, ez? Euskalduntze prozesuan egin den lana, izugarria da, erakundetatik eta herrigintzatik. Eta hori gabe, impulso hori gabe, gaur ez geundeke gauden lekuan, ez? Ikastolen sorrera izan zen, kriston impulsoa bere garaian, ez? Kulturgintzatik egin dena. Eta beste esparru batzuetatik ere, nahiz eta pixkat urrun geltzen zaizkigun, ez? Kooperatiben esparru hori bada nolabait herrigintza bokazio batetik ematen zaion erantzun bat lanaren sorrerari eta aberastasunaren banaketari, ez? Gaur Euskal Herrian daukan, ekonomia soziala daukan pisua mundu mailan da zerbait oso singularra, eta hori bada, hemen egon den autoeraketarako edo gaitasunaren islada bat. Eta gero oso kritikoak izan gaitezke gauza askorekin, baina hemen egon den gaitasuna herri autoantolaketatik edo herrigintzatik edo komunitatean antolakuntzatik gizarte premia oinarrizkoei aurre egiteko, bada zerbait oso potentea, oso potentea. Eta Raul Zerike deitu deia zaioke horri
ez da dit, kontrahegemonia gramscianoa, edo deitu dezakegu nahi den bezala deitu, baina hori egin dena izugarria da. Eta neurri baten, ezker abertzalearen komunitate soziopolitiko hori batez ere horre egon da, ez? Ez dio aitortu nolabait marko instituzionalei eraiki direnei legitimidaderik, eta besteak beste, ibili da, herri eraikuntzan murgilduta, ekarpena egiten herri honen eraikuntzari gizarte zibiletik, gizarte antolatutik, herrigintzatik, herri mugimendutatik, ez? Eta hori, bada zerbait, arrotasuna edo gure kultura politikoa markatzen duena eta herri honi egin diogun ekarpena hori bada beste gauza batzuen tartean eta balioan jarri behar dena, ez? Besteak beste, bataiaren relatorako ere balio duelako. Guri izaten digute, zuk iztuz ezer ekarri herri honetara, eta guk esan behar duguna, guk gauza asko ekarri ditu herri honetara, ez dugu kentzen beste batzuk ekarri ez duten, ez gara sartuko lehia horretan, baina guk egin dugun ekarpena kendu gabe, segurazki ez geundeke gauden lekuan, ez? Maila ezberdinetan, ez? Bueno, hori pixkat, ziklo horri begira, ez? Eta gero nun gaude momentu honetan, nun ikusten dugun herri hau momentu honetan da. Irutzen zaigu hori, ziklo horren agortzean gaudela, agortze santzuak oso nabarmena direla, impulso horren agortzean nabarmena dela esparru askotan, eta gero herri bezala gaudela momentu oso kritiko baten, ez? Egon gaitezke olako mundu krisi orokor baten, ez? Globalizazio kapitalistaren garai honetan, eta horren ondorioak oso potentea dira. Heldu gara olako garai batera estaturik gabe, hau da, botere politiko gutxieneko hori gabe, nolabait, datozen olatu edo tsunami handi horiei, herri bezala aurre egiteko, ez? Eta horren faltan, eta horren ondorioak oso potentea dira, eta ikusten dira, eta ikusten adierazle konkretuak badaude hori esaten dutenak, ez? Hau da, herri bezala ahul gaudela, kontua ez dela inbeste ikustea botila erdi utxik edo erdi beteta dagoen, ez? Euskararen osasuna, ondo gaude o gaizki gaude. Segun ondi begiratzen den, egon daitezke argudiak esateko ondo gaude edo nahiko ondo gaude edo esateko oso gaizki gaude. Eta horrela esparru ezberdinetan, ez? Guretzat hainbeste ez da, esatea erdi beteta, baizik eta botila zuloa daukala eta ura galtzen ari garela. Eta ez badago hemen erreakzio potente bat, herri bezala, adierazle horiek geroz eta okerragoak izango direla, ez? Eta batzuk aipatzearen, baina euskararen erabileran adibidez, gaur badakigu erabilerak gorazko joera eten duela eta berazko joera bati ekin diola. Eta nahiko soziolinguistika dakigu esateko joera horrek berantz egingo duela egungo hizkuntza politikekin, ez? Euskarari dagokionez, baina horrela edozein esparrutan, esparru kulturalean, ez dago euskal kulturaren transmisiorako ekosistema bermatuta, eta hori badakigu. Hezkuntzak ez du erreprodukzio hori gauzatzen, ez da horretarako gai, adibidez. Esparru ekonomikoan, gure produktiboak dauzkan erronkak izugarria dira, digitalizazioaren, robotizazioaren, globalizazio kapitalistaren garaian. Ez dago bermatuta, industria izango denik izan dena orain arte gure garapen ereduaren motorra, ez? Horri eutxiko diogunik, edo gure produktiboa geroz eta Espainiako produktiboaren antza handiagoa izango ote duen, ez? Horrela, ikusten baditugu herri garapenerako esparru ezberdinak, adierazleak oso kezkagarria dira, ez? Eta impulso hori nolabait, herri impulso hori nolabait, egon dena orain arte, ikusten da, agortzen edo, ez? Eta hori esparru guztietan, edo esparru gehienetan, ez da, salbuespenak egongo diren eta denetan ez den analizia berdin, ez. Orduan, iruditzen zaigu gaudela momentu kritiko batean. Eta hemen behar dela impulso handi bat, herri impulso handi bat, eta impulso berri horretan esparru ezberdinak eta indar ezberdinak artikulatu behar dira. Instituzionalak, politikoak, kulturalak, norabide konpartitu baten eta narratiba konpartitu batekin, ez. Orduan, hor, on daiteke planteamendu bat esaten duena, eta honekin bukatzen dut, herri honek badauka nolabait egitura instituzional bat, eta, garai bateko nolabait herrigintza bete zuen papela bigarren mailakoa da, ez? Eta guk uste duguna da, analizi hori oso okerra dela. Gaur,
globalizazio kapitalistaren kontestuan, krisi politikoaren kontestuan, demokrazia liberalaren krisiaren kontestuan, bitartekaritza egiturek, alderdi sindikatuek, instituzioek, inoiz baino muga gehiago dauzkate gizartearen premiei erantzuteko. Inoiz baino ahulagoa dira interbentzio politikorako. Eta beraz, gure bokazioa da, eta argi daukagu behar ditugula egitura instituzional gorenak, beraz burujabetza maila gorena, behar dugu Euskal Estatu bat, botere politiko hori jartzeko herri garapenari eraren zerbitzura, baina edozein kasutan Euskal Herriak aurrera egingo badu, herri bezala, beharko du herrigintza impulso potente bat. Horrekin uztartuko dena, nolabait, lan instituzionalarekin edo botere instituzionalaren garapenarekin uztartuko dena, edo eskutik joango dena. Hori gabe, nekez herri honek egingo du aurrera. Kontua da hori nola birproduzitzen den nolabait impulso hori, edo nola berraktibatzen den impulso hori, eta impulso hori ez da izango aurrekoaren berdina, eta beste paradigma beharko da, eta gizarte aldatu da, mundu aldatu da, denok aldatu gara, eta hemen kontua ez da esatea, ostia, behar dugu ez do kamairu bat orain, ez? Ez do kamairu izan zen, eta orain kontua ez da ia nola sortzen den antzerako zerbait. Beste zerbait izango da oso desberdina eta beste logika bati erantzuten diona, ez? Baina, esan nahi duguna da honekin, herrigintza zentrala izango dela Euskal Herriaren eraikuntza prozesuan. Eta hori sustatu behar dugula, eta indar asko eman behar ditugula, olako zerbaitek behar duen impulso hori nola eta nondi sortu eta nola sustatu, eta beraz ezker abertzaleak ze ekarpen egin behar dion horri. Pentsatzen eta aztertzen eta hori ez. Saiatuko naz begiratzen gazte ikuspegi batetik, edo, guk ze irakurketa egiten dugun, irakurketa horri buruz, más o menos. Guk ulertzen dugu, azken hamarkadetan Euskal Herrian egon den herrigintzaro paro horren baitan, gazte borrokak eta gazte mugimenduek paper esanguratsu bat eukia bela, eta herrigintza aro hori ere ezin dela ulertu gazte borrokari gabe eta gazte mugimenduen ekarpenik. Besteak beste horrek herriak ekarri dituela, horiek beste pertsona batzuekin batera eman gabe eta aurkitzen garela, guzti hori gure kabuz berpentsatzeko hartzea, eta behar badugu ez izateko gazte mugimendu batzuk deklaratiboak daukagun realitatea aldatzeko. Eta orduan hor berriro ere igual ja zentratuta gaur egun gazte mugimenduetan ematen ari diren eztabaida berrio esain berrietan, ez ere, guk ulertzen dugula gazte mugimenduek egiten duten praktikak erantzun behar dioela gazte mugimendu horien baitan antolatuta dauden pertsonei, eta gu izan behar garela lehenengoak alternatiba horiek praktikan gorpuzten ditugunak eta ausartu behar garenak eta probatu behar dugunak, porque guzti hori jakintza da, gero jarri alduguna herrigintzaren mesedetan, eta hori egin behar dugula, baina ezin diogula bakarrik kontzientzia bat daukagun gazte hori begirako gazte mugimenduetako borroka bat planteatu. Eta askotan sakontzen nahi horretan hori izan daitekela arriskua. Orduan, eta bereziki, bilatzen badugu gazte belaunaldi oso bat batzea herrigintza olatu berri batera edo borroka olatu berri batera, egin behar dugula borroka bat ulertzen dena eta asumigarria dena. Osea, bizi baldintzen ikuspegitik, baina ere bai egungo gazteriak daukan ikuspegitik. Eta ez da berdina lehen zegoenari. Osea, ez berdina da, oso anitza da, superglobala da, eta orduan horri ere erantzun behar dio gazte mugimenduaren praktikak. Eta askoz ere gehiago ez, osea, hori pizkat hor ulertzen dugulagok, eta hor... Osea, hortik ulertzen dugu herrigintzan egin dezakegun ekarpena, eta ulertzen dugu hor daudela aliantzak berezitasunekin, baina... Osea, ez dakit, agian euskalgintza ulertzeko modua ez dela berdina aurreko herrigintza ziklo osoa bizi izan duen pertsona batentzat, edo orain bere kesketatik euskalgintzaren borrokara batzen den gazte batentzat. Eta
pues hori ere berpentsatzeko ekarpena egiten dutela gazte mugimenduek. Orduan, kanpo kokatu gabe, baina bai, ikuspegi propio horretatik eginez ekarpena, uste dugulako hori dela ondare bat izan duena Euskal Herrian herrigintzak eta berregin behar dela, baina esentzia hori mantenduz. Biok hitz egin duzu, uste dut, hor badago korapilo bat, edo uste peiok literalki aipatu duela, badagola azken aldian ezker abertzalearen hipotesi estrategikoa edo den horren borroka nazional eta soziala, ez? Txanponberaren bi aldeak direlako tesi hori nolabait zalantzan edo jartzen duten edo horren deslotura aipatu duzu. Daude hauts batzuk. Orduan, ez dela ardatz nazionala kontraesan nagusia, baizik eta ardatz, klase borroka ardatza eta pixka nahi nuen, nahi bazen duen hori pixkate horren inguruan zerbait esan. Eta beste galdera bat badan, ez duzu aipatu, baina oso interesgarria iruditzen zait eztabaida edo elkarrizketa honetan, diagnostikoa egin duzu, aurrera begirako ere nolabaiteko zeintzuk izan beharko lirateken kontuan hartu beharrekoak, eta gero badugu testuinguru bat, emantzipazio sujeto berriak sortu diranak, aurreko zikloan agian modu desberdinean politizatzen zen edo ezker abertzale zabalean jendea orokorrean. Elkarrizketa honetan aipatzen dira sujetu berri horiek eraikitzeko eta artikulatzeko badaudela logika desberdinak. Hiru aipatzen dituzue, eta hiru, zehazki dira, identitate logika bat badagoela, botere logika bat ere badagoela, eta eragin logika bat badagoela. Aipatzen duzue, hirurak beharrizkoak direla, baina horrek nolabait konjugatuak direla. Horrek izango lirateke bi galdera nagusiak, ia hori pizkat zehaztu dezakezun, eta zuri galetzei zut, edo joan prestatzen. Aipatu duzu ere, nik uste beste gai importante bat badela, etenarena, transmisioaren etenarena aipatu duzu. Eta ni nahi nun pizkat, nahi bazen nun pizkat sakondu nola erentzia hori ez den jaso behar den bezala, transmisio horretan, ze elementu uste duzu izan diren faiatu dutenak eta zer egin daiteken hori gainditzeko, ez? Eta, hori ez bestera luzatuko gara. Ni uste ezkerraren erronka hori da, mundu mailan, ez? Ez da gai artikulatzeko sujetu bat, ez? Lehengo artikulazioak, pixka langile klasearen baitako sujetu homogene hori buskatu da mila zatitan, ez? Eta orain erronka da, nola artikulatu, nola egin sujetu, nola eraiki narratiba konpartituak, eta nola eraiki sujetu bat, daukana, asmo emantzipatzaile bat, beste gizarte eredu bat eraikitzeko, eta horretarako. Eta, lehenengo kontua da, gu atozela porrot historiko batetik, ezkerra dago porrot historiko baten biharamunean, eta ezin burua altxatu, ez. Lehen komentatzen genuen, ez, orain egon diren Europako ezkerraren foro batzuk hemen Euskal Herrian, eta ze desastre den, beldurra ematen du, lotxa eta beldurra, dagoen eztabaidan maila, dagoen jarrera, eta dagoen, ez, hor dago ezkerra, ez. Aldiz, eskuina, diskurso xenofobo populistarekin gai da artikulazio horiek gauzatzeko eta klase zapaldu edo prekarizatuen eta zeren aspirazioekin konektatzeko eta hortik narratibak eraikitzeko, ez? Erronketako bat da globalizazio kapitalista sortzen duen sujetoen atomizazio, individualizazio prozesu guzti horietan nola eraiki artikulazioak, narratiba komuna, konpartituak eta bat. Nik esango nuke, eta hor pixkat egiten dugu analizia, Euskal Herrian azkenengo 2 urtetan ikusi ditugun mobilizazio ziklo horiek zer diren edo, gure ustez, ez? Segia da, gu oindala 2 urte, pixkat hainbat bozeramailek eta esaten zuten, pulso nazionala bajatu dela, ahul gaudela eta bar, eta derrepente horrek konsiditzen du kuantitatiboki behintzat Euskal Herrian ingurukoa, ez? Eta orduan, lehenko gauza da, kalibratzea ondo, non dagoen gizartea, zer gertatzen ari den, ze fondoko
prozesu, mugimendu gertatzen ari diren, hori ondo neurtzea, ondo analizatzea, ez? Guk hemen ausartzen gara botatzen hipotesi batzuk edo, baina honek behar du sakoneko azterketa permanente bat, ez? Gu ikusten ari garena mundu mailan da bi erreakzio, nolabait krisi sistemiko edo krisi modernitate kapitalistaren krisiari. Osa, ni iratxe bota duena guztiz bat naturalarekin. Osa, hemen pentsatzeko mobilizazio ziklo berri bat edo herrigintza impulso berri bat edo aztertu behar dira baldintza historiko konkretuak gaur, eta ez dira 60 hamarkadakoak inondik inora, ez? Adibidez, bera bota duen hori, igual beste hitz batzuekin esan da, baina nik uste gazte belaunaldi batzuek, eta nire belaunaldi horren lekuko ikusi dugula promesa liberalaren apurketa. Osa, nik ingenieritza ikasi nuen arrasaten, nire klasekide karrera bukatu zuten, karrera ikasten genuen garai hartan guk gure percepzioa zen, guk bizitza osorako lana izango genuela, lan seguro bat, eta gutxi asko gure itxaropena bizitzan ez nahiko egonkorrak ziren edo, ez? Eta hori goiti bera erori da. Gaur egun, ez dakigu, lana izango dugun, baina pensionista ikusten ari dena da, beraiei prometitu zaie lan egin ez gero, pensio bat izango zutela, eta promesa hori erori dela, edo emakume belaunaldi bat ikusten ari da, berari agindu zaiola, lan egin, ondo nahi sistemaren kanon batan sartu, eta eskubide berdintasuna ezagutuko lukeela momentu baten, eta hori ez dela betetzen ari, ez? Eta orduan, promesa hori edo erortzeak jartzen du hankaz gora ikuspegi oso bat, ez? Eta hori da ustez kokatzen da krisi orokor horren kontestuan, ez? Eta horrek sortze ditu tendentzia eta jokabide eta zera sozialak oso potenteak, ez? Orduan, kontestu orokor honetan ikusten ari gara horri reakzio bat eskuinetik, eta orduan, eskuinak esaten duena, horri emango dio nik erantzun bat, eta da nazionalismo, ultranazionalismo, xenofobo bat, eta abar, ez? Eta ikusten ari gara, igual, erantzun progresista batzuk, ez? Eta igual, 15M izan zen Espainian, prozesu independentistak Europan badaukate kutsu hori, eta Euskal Herrian, hipotesia hau, eta igual asko esatea da, baina mobilizazio hauek erakusten dutena igual bada, zenbat progresista edo erantzun nahi diona garaiko edo krisi garai honi, zentzu progresista batean, ez? Osa, pensionisten aldarrikapena bada eraldatzailea, pentsioa garrizkoan daude eta guk antolatzen gara pentsioa bermatzeko eta beraz aberastasuna banatzeko eta feminismo antolatzen da hemen beste leku batzen da baina indar handiagoz, horri aurre egiteko eskubide berdintasuna aldarrikatuz eta beste, ez? Ematen du hori badagoela, ez? Orain Euskal Herrian eta hori guztiak izango da azkeneko urteetan egin den borroka zikloaren emaitzare bada, ez? Sortu izana baldintza kultural sozial horiek, ez? Momentu honetan, halako garaiko krisi honi eman alizateko erantzun. Orduan, guk esaten duguna da, Euskal Eskalak ematen dituela aukerak artikulazio horretarako. Eta garaiko krisi honen ondorioetako bat izango dela Estatu Espainol eta Frantzian involuzio demokratiko izugarri bat. Eta eusteko nolabait estatu proiektu horri beharko dutela autoritarismora jo, eta beharko dutela eskubideen onarpenean atzera urrats oso handiak egin, ez? Eta jarraitzen duguna pentsatzen da, artikulazio horrek, hau da, Euskal Herria, Euskal Eskala, eskala demokratiko bezala, non posible den beste gizarte eredu bat erekitzea, eta non badagoen indar harreman bat horako proiektua saiatzeko, hori klabea dela, aurrera begiraz. Ordan horri dagokionez, eta gero ja, pixka eta espergarria dira, eztabaida hori, eztabaida dira, betiko eztabaida, ni honaiz pixka jarraitzen 60 hamarkadan, etan zeuden eztabaida bosgarren biltzaren bueltan, eta zatezuna, ostia. Reproduzitzea eztabaida hori, termino berdinetan, 60 urten ondoren, ostia, da pixka, eman behar eztabaida dira garaiko baldintzetara egokituta. Iruditzen zait, jende gehiena, mobilizazioetan dagoen jendea, edo kezka ezberdina dituen jentea ez dagoela hor. Dago beste parametro batzutan, ez? Orduan, zenba denbora galdu behar dugun, olako eztabaida batzuei erantzuten edo horiek borrokatzen, eta zenba denbora dedikatu behar diogun, hori garai hau pentsatzen, eta impulso hori berritzeko behar den lan politiko hori egiten, ez?
Osea, ez gara sartu pilo bat horretan ere ez, baina nik uste dut eten horrek suposatu duela, pues igual herrigintzako beste eremu batzutan, hausnarketa batzuk eta sintonia batzuk eraikitzen joateko aukera egon den bitartean, pues gazte mugimendu mailan ez dela egon aukerarik horretarako. Osa hori prozesatzeko, modu erdi konpartitu batean, zeudelako beste urgentzia batzuk, zela pues, berreraiki organizatiboki, volver a existir, kasi. Eta orduan, beste eztabaida batzuk ez agian formalak, sino bereziki gazte antolakundearen eta bere hurbileko komunitatearen gandik hurbilen zeuden beste gazteekin, beste sosegu batekin eman beharreko elkarrizketa batzuk, pues gurekin gaztetxetan zegoen jendea, baina igual beste rollo baten, edo bueno, ez dakit, beste jende batekin ez zegoena inurbil gazte antolakundetik, ez dela joan ematen azken urteetan elkarrizketa hori. Ez eztabaida bat, sino sintonia bat, gauzak ulertzeko modu bat. Eta orduan horren faltan, aurkitzen garela orain, herentzia batekin, eztabaida berri batzuekin, ez direnak joan modu, ez dakit, naturalago baten garatzen. Eta nik uste dut hori dela arrazoietako bat, orain, gazte mailan ematen ari diren eztabaida horren polarizatu edo horren ez dakit gogorrekin edo eta nazten dira gauza asko, nazten dira epika oso bat puskatu dela guztiz eta berreraiki behar dela ere bai, osea ez bakarrik ulerkera, sino zer zen borrokatzeko modua, zein zen idearioa, zein zen horren barruan harremantzeko modua, eta gu gaude gatazka horretan. Eta gatazka hori ezin izan dugu modu natural batean kudeatu. Euskalgintzan, pues, egongo ziren gatazkak, baina urte hauetan ez dira egon ilegalizatuta, ez dira egon kartzelan, eta orduan eman izan dira eztabaida batzuk, baina gazte mailan ez. Osea, ez modu esto baten. Eta nik uste dut hori dela gakoa eta orain berregin behar dugula guzti hori, eta berregite horretan, pues, ari direla lertzen elementu batzuk. Eta nik ez nuke biziko trauma bat bezala, pues da, bortitzagoa, kezi prozesu bat izango bazen dela jasotzen duzula ondare bat, kasi prozesatzeko denborarik gabe. Eta orduan, pues, berregin behar dugula horren relato bat, epika berri bat sortu, ez hainbeste bakarrik galdetuz aurreko belaunaldiei, ze esan dudan bezala uste dut baldintzak nabarmen aldatu direla, baina bai relato bat osatzen saiatuz gazte borroka izan denarena. Eta ulertzeko modua berrera ikiz, porque orain gainera gazte bat 16 urtekoa hasiko den orain militatzen, seguramente ez du ulertuko eman behar dituzun eztabaida guzti horiek. Osa, irudituko zaio oso urruneko zerbait. Orduan, nik uste dut gaudela kontraesan horretan eta daukagula eztabaidak memoria egitekoak, baina aurrera begirakoak, eta hor ari direla lertzen, osa, eten horren ondorioz, ari direla zabaltzen orain eztabaida batzuk horren modu bortitzean. Eta, pues bueno, izango dela saia, baina kontakizun hori egiteak, horrek ez du esan nahi ados jarriko garenik, baina behintzat gero ez duenak egon nahi eta ez duenak ulertzen modu konkretu baten gazte borroka, pues bueno, ulertuko du beste baten eta elkarlanean arituko gara edo ez. Baina kontakizun hori egitea uste dut importantea dela, gaur egun ere egiten dugun hori interpretatu ahal izateko. Kritikoki, baina interpretatu ahal izateko. Eta orduan, nik uste dut hori dela etenaren ondorioa, eta egin behar duguna dela, berpentsatu, saiatu berreskuratzen esperientzia